Gure agurrik beroena ikusentzule guztioi. Donauko Eskurdi pelotalekuan gaude, gaurko jaialdi bikaina hau eskaintzeko. Lehenengo partiduan Gotzon Enbil arituko da. Profesional mailan jokatuko duen azken partidua izango du Zumaiarra. Eta bikoteak hortxe dituzue pantailan. Arrieta eta Garita alde batetik, Roke Alberdi Gernikarra eta Gotzon Enbil bestetik. Eskurdi pelotalekua aukeratu du Zumaiarrak bere ibilbide oparoari amaiera emateko. Giro polita dago Eskurdi pelotalekuan eta lehenengo partidua ikusteko gogoz. Gainera Gotzon Enbilen lagunak ere erruz hurbildu dira azken partidu honetan bere inguruan izateko. Gure aldamenean, sexta puntuan hainbat urtean dabilen mutil bat, Aimar Aldazabal Berritxuarra. Aimar, ongi etorri. Eskerrik asko, Bermari. Bueno, zer, pelotari handi bat badoak igula? Bai, badoi. Gotzon, atzo justu beraz jokatu nahan Frantzian pon, da esan atzan, ondio, gerretiro emizu daukezun nivelakin, baina, bueno, berak desidio, hauntxo amaitxu da bela beran karreri, eta zukusasun modun, bueno, asko, titulu asko lortu da ben pelotarix eta traiektorixi, zoragarrixi dukena, ez? 40 urte, belaunetatik asko sobritu izan du, guztiz okerrespanago lau bat ebakuntza egin dizkiote, oraindik maila honean dago, baina beste zeregin asko ere baditu Gotzon Enbilek, beste Euskadiko Pelota Federazioko presidente ere bada, uste dut Zumaian zinegotzi ere badala. Bai, kiroletako eta beste zeregin batzu duk ez da, zestie kusi dugu ontsa alaberan epokioen lagateko, eta, ikustu modun jente asko torri da bera despeditza eta zoze bitxik izango da, ez? Epaileak, Beñat Marko Erkiaga eta Julio Gerrika Etxebarria, Seber izango dira. Partidari hasi eramateko pilota aukeratu dute eta berehala ekingo diote lau mutil hauek partiduari. Norgehiagok hau 25 tantura izango da. Aspaldiko urteotan bestelako markagailuetara ohituta gaude, joko edo setak izaten dira gehienetan. Hori, High World Tourreko finalean horrela izango da, baina gaurko partidu honetan ez. Ohiko markagailua izango da. 25-era. Atera du Arrietak eta Gotzon Enbilek, gora! Bai, lehenengo tantiko minetan nahi ban hasi eta, gora jugako. Horre, gaurre klaru da, partidu erretza ez dukela Gotzonek, Gorrixen kontra, pelotari bi urte asko da bizena jolazten, da, Roke bakazte bat, etorkizuna hundikue, baina beti holako partidutan, da, Gotzonen bien despedidan, da, igual, nervioso ipinedik, baina, dipesto partidu politxik usiko gula. Arrietak oraindik jokatzen diardu, Ameriketan, Danian, bizi erean, bizi da, eta jaiotzez ere, Berizporrekoa da, bere aita ere pelotaria izan zelako, Berritxuarra. Berritxuarra, da. Zure herrikoa. Gure herrikoa, Da, handaroi, bizi herri baina goiz Ameriketan handaroi, baina, beti gutxen dugu Euskal Herrire etorteko gogu, eta justo 15 urte dara ez Gabonak hemen pasau barik, eta urten partidu jolastu, Gabona pasau, eta posibilidad bai. Roke Alberdik atzera, Garitak jaso du. Enbilek luzatu. Arrieta ia 11. kuadroraino etorri da. Garita, hau ere urte askoan pelotari izandako baten semea. Bai, Pedro Mari Garita, hemen eskolako, Eskurdiko eskolako hori taberni erute bana, eta eskolako hori monitori hondik, taberni ja lagadau, jubilau da, baina urte asko frontoko gizonak bisek izan dira. Eta uste dut aurten utzi duela dagoeneko zesta Garitak, ezta? Bai, Garita, nirekin batera Ameriketan egoa bisok, berak 10 urte jotzen nik urte eta herri, eta bisok batera erretireu gara, handik, ez? Baina, udaran da men jolastu, da neguen da,
berton dago esan partido batzu jolastu eta laga sekulo bez ondioik. Bi eta utz, gorriak aurretik. Gotzonen bilek ondo erantzun dio sakeari. Garitak indartzu, gora joan daiteke bai, gora. Bai, hemen fronte egin hoxe pasten da, Garita gaina mutil indertzu da, eta errebese darra duke, baina pixkate goitxua emoten motzezu, atzeko errebotien laster juten dago, ikosabera. Bai, zesta puntan ari diren pelotarientzat frontoi hau motza marra dala esango genuke. Bai, motza da, baina bueno, espektakolo ikusteko poletxoa, ze bizizia frontoia, eta hoxe, hiru lauk jandi badukez, hoxe, eta gero pixkate abandonaute bada pixkate, estraño batzuk eta eta bai, zoruen koska bai, zoruen koska batzuk eta daukez, baina bestelan frontoie, osea, espektakolo ikusteko politxiz, hemen beti partido onak ikusi izen dira. Arrietak txokoan oso polito egin du dejada hori, baina gau ez ere falta, nire lagun batek esaten duen moduan. Bai, hori hitzu epe, esango den falta izan dela ezta. Bai, sakera sartu da eta engainatu gidoia Roke, zabalera junda eta peni izen da, ez, txapara jugueti, ez. Hortzi duzue. Ederto markatu du, baina txapara joan da eta tantua urdinentzat. Roke Alberdiren sakea. Bi hormetara Arrietak, baina oraingoan ere kale egin du. Bai, Arrieta da pelotari bat, sakerrestoran asko sartzen da dinot, harin erremateeten dau, da, bueno, onguen be utzin dau, baina segiduko dau beran haitzen, ze normalien ondo bota den dau, ez? Bi eta utz aurreratu dira gorriak, orain 3 tanto egin dituzte jarraian urdinek. Roke Alberdi, Gernikarra, Antil gaztea, 23 urte. Garitaren errebesa oso urrutira. Eta orain, Garita bera izan da, esker hormaren inguruan, pelota hori saskian sartzeko modurik izan ez duena. Bai, rebote darra Rokek, posto bat ondo rebote dugu, barure eta Garitan egon da, baina hormain inkeute egon da peloti eta palo jo dago, ez? Ondo polo gautu egon da, baina hor ikusten da modun, justu hormatik egon da eta horrek ez di erretzak izeten. Ez. Rokeren sakea, laburregia. Falta izan da. Bai, Isaki, motxataten da bil, da, bueno, aprobetxo milaukez, jake partiduan ez da jokuta modun pasa batera. Pasa bire da gaur, da, bizkate luzetxu bat aten alegin du bilitzake oine lehenengo sakie. Arrietak atzera eta Gotzon Emilek erantzun. Ordoa Garitaren errebesa. Zumaiarraen erantzuna. Horma kontra zijoan hori ere, baina ondo sartu du saskian. Gotzon Emil. Garita indartzu. Berriro ere Durangarra. Enbilek errebotean bertan ipini du pelota. Berriro Zumaiarra, orain eskuinez. Garita. Oso ondo Gotzon Enbil. Garitak eskuinez. Alberdik ezin sartu eta Enbilek jaso behar. Arrieta ora. Ondo. Errebote darra. Bai. Bikain, Gernikarra. Orain moztu.
Eta tantoa urdinentzat. Bai, partido tanto gorra jugatu dabe. Zagerovicek ibili peloteo eta, gero errebote darra honek Rokek, eta gero aukerako kortadi oso ondo, eta, tanto darra ikusi du. Olako tantua jolazten batxu danak, partidu gorra ikusi du. Nik ikustot urdine fizikamente ongo izolo betotxua, eta korrexei onlako tantuk asko luzetzen baku ez, igual partidu amaitzik ostako bakuela. Ota bostera da. Bai, ota bostera hori egixe da, ota bostera da, eta... Roke erreboteatzen oso ondo dabil, eta lehenago aipatu dugun koska horietako bat, horra saldu da. Hori frontoi egin daben tantu izan da, ez? Garita ondo epini da, baina boti txarra emon daut, azpitsi pasabako. Hortxe. Sei eta 3. Urdinak aurretik. Roke Alberdiren sakea. Hori, lehenengo luzetxua, hola. Unata den modu, nota bideu. Bizakera izen da. Ozonen bilek ondo eraman du. Roke eskerreko horman falta izan da. Bai, goizko hormie jo dau. Roke pelotan indartzu da ikusten zela erretze botan peloti atzera. Beti izan dagoen zelan gora joako. Orain Mexikora joatekoa da, ez da? Bai, negu, berago bai, da, esperientzia barrexe, beratzako ilusioe, Mexikora Daniara juteko kontratu firmoetu eukidau ja, hemen gazte batzuk, baina oin Ameriketa juteko garazu eta bizauekin, da ezkenen baten oin Mexikoko frontei zabalik onera, gaztientzako ilusio bat, ez, aprobau da esperientzia barri bat. Noiz joateko eta zenba temporarako? Bai, 4 hilabeteko tempora die da, febreruan 15-etik, kainan azken arte, eta batzuk 4 hilabetako doiez, beste batzuk bireko, Roke penstot hile bireko dela, lehenengo hile bisek, ni bigarren hile bi, eta goikotxea, da Lopez, egiguren, da kuadro edarra gongo da, eta gurutzako arekin kuadro negoti, oso politxo ez. Eta orain, hauten izabalitz, falta bikoitza. Bai, doble falta. Bialdiz atera du luzeegi Arrietak, Inigo Gorostolak eta tantua bestentzat. Eskupelota profesionalen orain urte batzuk kendu zuten pasa. Bai, da hemen set gero ikusiko un partiduen seteka pasa batera da. Da un partidutan beti zen da bire eta sistema diferentie. Rokeren sakea. Garita, indartzu, ase errebesa daukan, Iñaki Garita. Hau ez da ederra, baina hor zegoen ondo kokatuta Gozonen bil. Gozonen erretiroen bideo, baina hainkak ondioik mutil gaztia mogoko dukez. Kantxan asko ibiltzen da, eta beti da pelotian gainera. Oso ondo, Arrietak pelota hori saskian sartzea oso zaila zen, eta gero enbilek lehentxo Arrietak egin duena ezin izan du egin. Bai, bote pronto eskatu eta delanteru, baina Gozonek horre pelotak igual pentsakoan ez bala ondo urtengo, eta sartzi irabaki du, eta ezin izan dugu ez du sartu. Hortze duzu. Saskiaren ertza jo du pelota horrek, baina ertzarekin ez da oserinik. Ez horre barrun sartu dira. Errebotea Arrietak, Gozonen bil ondo joan da bila, eta eskuinez Zital jartzen saiatu da, baina ez zaio berak nahi bezala atera. Hala ere. Gero ezin hobeto kokatu du. Eskapa hau itzabizka ez da, tipetza bazieran kanpora dela eta azkenien barruen jauzide peloti. Oso gutxiaeti sartu da. Hor ikusten da, eskapadi hartu da peloti kanpo dut, baina osta barruen. Eta jagian hon egin duen ere ez daukagu ikusterik, baina... Itxiko, baina...
Garita. Enbil, Eskuinez. Garitako zondo. Hori hartzeko txarra eta usteko ere bai. Horre osartu edo tanto da. Gotzonek hor pixkate aurrin atrapa dut eta ezin izen dauz hartu eta ja gero ezin izen da hori pelotik ez dugu jairi pein eta txula darra sartu du. Bilek ondo erantzun dio sakeari. Arrietaren errebotea, ez da txarra. Enbil ondo kolokatuta, Biormetara. Ederra izango zen, baina kontrakantxara joan zaio. Apura atrapa du, pelota errebote darra Arrietak oso ondo errebotien dugu postoguaz. Beran armeik handizien hoxe da, eta pelota gatxe binitzako zoni, hartu du, da gero Ormabixe deskolokautu ikusi du, Ormabixe alegindu da, eta peniz eta kanpora gutiz, tanto politxe sartuko. Zeran behitzen da, nandun dauen, da... Bai, eta hemen sarea gertu dago, eta berehala sartzen da pelota horra. Peloti. Ondo markatu ezkero ez dago zegin. Rokek oso gora. Bai, ziku emotza eta esatu dinderra asko gutia da, eta Gernikarra izen da, igual Gernikenak astombroitu jolazten hori, baina hau moztxu da, eta pixka kontrola ondiko da. Gerniko fronteak eta honek ez daukate zer ikusi ondirik. Ez. Arrietaren sakea. Enbilen erantzuna. Garita. Arrieta. Eta Enbil. Ederra. Arrietak, gaune peloti bizitzain rebotetik minazko moda, oso ondo gomileten da, hon ikusi dut zelan Roke bizka barru nintzen dabe, eta oso ondo mabitxe barko du. Bai, eta nik uste kontrapausuan harrapatu duela Roke. Barrurantz joango zala pentsatu du, baina gorputzarekin engainatu egin du, eta Biormetara bota du pilota hori. Oin Garita ikusiko guzuran lagakotzan Arrietai errebotien, minazko itxen da, hemen pronto horien gaina errebotetik minazko itxen da. Iez egin dio pelota horrek saskitik bertatik. Roke Alberdiri, 11 eta 7. Bai, oingo horrexek takada ondixin dabe, eta urdinak aber, tantu itxi gala indubiko di, pelotik amixago edo zozer, ze horrexek oin berotute ikusten dit, eta babeiz aldia onditzen. Sake luzeegia. Lehenago bitan egin du hori. Hombre, igual burun egiko da, lehen behin da bela eta moztxua eta biko da. Orain, hobeto neurtu du. Hala ere, Roke ez da ausartu aire sartzera, eta orain tantua urdinentzat. Bai, Garita sartzera junda, igual aidera egido peloti, baina Gotzone intentzioa izan da, arrimeti Garita eta ezken hil lortu du tantua. Arrietak, dejadak, eta Enbil ez da heldu. Igeritze bota bidabela, baina ez da heldu. Ez.
Kontoia laburra dela, baina ara aurrera iristeko. Bai. Da, luze egiten da. Hainkabona duguzela, baina directo junta barrure, baina ondo engaina dugu herrieta gongun hori, Roketa usten da zelan doien horre haringa bitxixen, baina gitxik ez taldu. 12-8. Markagai hori begira ikusi dugu hor. Joaquin Sema da izan da. Godson Enbil. Garita bere errebez indartzu hori erabiliz. Arrietaren errebotea, Godson Enbilentzat ez da oso erreza, baina ondo moldatu da Zumaiarra. Roque, eta orain ies egin dio pelota horrek saskitik. Bai, goixen hartu dugu, eta ja remati botatea junta, Ni pestote horma bixe edo barrure botatea juntala, eta betizateko modu lehenengo sartu inbida bota hor dugu. Hori. Sartu ezik ez dago botatzen. Hori da. Hor ni pestot intensinoi bideola ja jugadi botateko, ja kostaue marketa modu junta, eta goixen atrapado ezin izan dugu erate. Orain sartu du, bi hormetakoa, beste horremeste eginez erantzun dio Rokek, baina ez dugu ondo ikusi, baina uste kanpora joan dela, kanpora joan zaiola Rokeri, bai. Bai, ondo iritsi da, hainkako nahi duke zer Rokek, horret betzago ja esan helduko, baina zelan gatu daben hori peloti eta intensinioen eukideu, baina kutsi behitxik kanpora joako. Bai, horrela da. Bere buruarekin arnegatuta, Roque Alberdi, Gernikar gaztea. Bai, horrek peloteta helduta, gero zeuktantu zitxiba, amorru mondo, ez? Godson Enbil. Arrieta Aidez. Hortik itxeno, mina Arrietak. Errebote darra. Baina ondo kokatuta Enbil. Garita gainetik pasatzea ere ez da erreza. Ia 2 metroko mutila delako. Oso ondo. Eta hori bai. Lehenago ere era horretan moztuta, beste bat egin du. Bai, ondo, kortadi ondo botaen da Urrokak eta, bueno, alegin duen bideu ez horre diak tantu bitxen da bien, iskate gehitxua botaten. Rokeren sakea. Horro, saki, Lucia. Errebotea ondo. Garitaren erantzun ere bai. Kanpora joan daiteke, ez. Barruan da. Eta hor, hormari itzatzita joan da pilota hori. Eta saskia sartzeko modurik ez du izan, Garitak. Errebote darra, Garita junto horra aurrera, errebote larri gota du errebotera igulda, bueno, Roque gero oso ondo hasiera metzo pasau mitzela ganetik, baina ondo kolekautu gonda eta errebote darra gota du berabe. Rokeren sakea, luzeegia, beste bat atera beharko du. Bai, hemen duren gombe, bizkate estrainiz, hor segun zen puntuten jotezun, pelotik bizkak gora itxen dau da,
Zena, nipetzau buena jungo zela, baina azkenin pasa jungo eta zat lehen zagungo bizkate frontoie abandoneut, edo bizkate bauke solako leko batzuk peloti segunu joten da ben, eskapadatxu hartzen da bela. Eta orain sakea eitera dan pelotariak eskumako besoan, babes moduko bat darama. Zakigu, arazoren mataukan edo zergaitik izan daiteke. Modan, ipini da pixkat horrek berotasune beru mantenitzetzu bezue. Neupe jazte dut batzutan, da gero aparte kodera modun bauke protekzio apur bat horre berez saskibaloien biltzen die. Da, hane Danian da, Ameriketako pelotarisik eta azizin ipintzen, da oine ona beha modi bizkal pasaude. Da, bai, azken baten berotasune mantentzetzu bezuen, da bai, da gero eta jente geixak erabiltzen dugu. Baiz, ez eztan esku bakarra erabiltzen duzuen? Bai, eskerreku sakatzeko bakarrik ez, da eskumi ondo zaindu bida, hortixik horitxu zute. Ondo garita, pelota oso zaila zen, baina bote lasterrean, saskian, ederki sartu du. Atzera Arrietak, Gozonen bilek erantzun. Rebotea Arrietak. Rokek eraman. Aukera Arrietarentzat. Erakuste baino laburrago gelditu zaio. Oso ondo Gozonen bil. Salto eginez, saskibarruan sartu du pilota hori. Gozonen bil, Indartzu. Aukera orain Rokerentzat, bi hormetara, preso harrapatu du Arrieta eta tantu ederra. Bai, ondo, Arrietak pixka forzaut erregoteo daite zinoi zabalera botateko, baina besti Roke zain eukideu da, gero zukuzazu modun, preso atrapa deu txokuen, da ondo maitxu deu Rokek. Da, eta ikusten danez, partidu azkenera arte emoten dugu borrokatu izango dela, ez da? Gorresek emote ben junbi bela bizkat markagailuen, baina urdinek reakzioneu da eta badai ez urratzen. 12-14. Garita, gora. Bai. Eskerreko Orman, goiko txapatik gora joan da pilota hori. Indarra sobera du Garitak. Bai. Eta frontoi hau txiki gelditzen zaio. Bai, hemen ikusten denez bizkak eitxua emoten motezu gora edo atzeko zue sarera laster juten da pelotien. Enbilen errebotea. Aukerako pelota dauka Arrietak. Eta orain inork uste baino gehiago atera da. Errebotetik pilota hori eta atzelariak zereginik ez, aurrelariak ere ez. Rokek eskatu itza, pentsa du dago ondoko lokautu egola, baina danipe hori guztu izot, baina azkenin nik errebotik joda benin pelotik horrek estraino modu nindau da oso gora urten du. Roke gainetik pasatu du pilota horrek. 15-13. Gorriak aurretik gogoratu Gotzonen bil Zumaiarraren azkenengo partidua dela, 21 urtez profesional mailan aritu ondoren. Iñigo Gorostola Arrietaren sakea. Pasa izan da. Luze egia. Bai, da, bastante pasa ikusten gazta partiduen, bai Arrietak da bai Rokek jaitxu pasa batzuk, eta ikusten da alkarri saki kantzeko gogon dixe dukula.
Enbilen erantzun ona. Garitaren ere bai. Ase pelota harrapatu duen Arrietak. Roque. Enbil. Indartzu. Erra eskomagazu. Eta lurrean etzan denarren ezin errebote hori eraman Iñaki Arrietak. Bai, hor meritxu gotzonek eukideu, ezta? Amaberren hor ikusten da ez dakit nondik botan, maika berren kuadrutik amabitxik, da buruzkoin pasau dugu Garita, da gero erreboti motx gatu dako Arrietai. 14 eta 15. Gauzak ez du daude. Partidua 25-era. Bueno. Garitak Indartzu. Enbilek ere bai. Berriro Garita. Rockeren errebotea, Garita heldu. Rockek. Iaia belauniko jarrita. Pelota darra sartu dugu. Eta gero Garitak asmo ona zuen. Zabalera pilota hori bota eta Roque Alberdi ustekabean harrapatu, baina ez zaio ondo atera. 15. Roque sartu da pelotia, hori zen da, Akurtutea jauzi bierri eta banori. Enbilek atzera. Garitak eskuinez. Oso errez jarri dio Rockeri. Etzen hori bere asmoa, baina... Ez, horren hori engaineta junta, baina ez dago, eskerra hormaik ez dago aprobetxaut, eskure botatzen. Arrieta, Gozon Enbil, pelota horren bila, iritsi da, ea, egiten duen, eta txokoan bertan utziz, kantu polita, Gozon Enbilek. Bai, Arrieta gaur dejadi botata junta hongu, baina atento onda Gozon, da gero bixe ikusi du Garita atzin dagoela, eta Arrieta zabalien, da txokuen oso erretze. Pentsetot markagailuan arazu edo. Bai, markagailuan okerri pini dute, hemengo markagailuan mintzat. Listo, ipinia gara. Urdinentzat izan da, eta... Bai, gainera markagailua errebotearen gainean dago, lehen aurrean zegoen, baina aurrekoa estabil, eta gainera eskuz erabili behar den horietakoa da. Arrietaren kortada bikaina, bigarrenean jaso du Roque. Bai, horre rebotin ez dago aprobetxau da Arrietai eskure botatzen eta oso ondo amaitxo Arrietak tantua. Garita ez da bestuari xuta junta, ez da gitarasun bat edo duken, edo bestuari xuta dutzen dugu da aberri zer ez duken. Ia esarresten? Igual deskantzotxu behartza gongo zen. Jak erratxi apurtu bizkatu urdinei, ja aurri hartutu eukida beta hori behinen behar zeten da bizkat. Kontra ditxuen ratxi apurtu, ez delan junitzen dien markadorin da. Bai. Kirolarien artean horrelako trikimailuak den baino gehiagotan erabiltzen dira.
Giro polita dago, Eskurdi pelotalekuan, egia esan. Armaia gitxiko pelotalekua da, eta hemen berrehun lagun bildu eskero, ja, beteta dago, erdi beteta. Ambiente politxo, da, publiku, segusan sumon kantxian gainita, tente dauzena bertan daz, eta hemen beteka ditxeko ez da jente asko bien. Bueno, Garita berriro kantxan da, beraz. Zuk esan dagoa gehiago izango zen beste zer baino. Ba, igual, ni bestot, ez zaukantzaute ongo zeia apur bat, eta, bueno, urten bestuari xuta ultrago batein, eta, pixkat ratxi apurtu kontra dixuai, eta, barrido zerotik hasi bihau, on behatzire partidu duki, eta topera. Arrietak aterako duzake. Gorriek egin bai dute azken tantua. Eta orain, kale egin duena Garita izan da. Bai, pelota franko ukideu, baina alo, Amazazpita amasei, urdinak aurretik. Hortxe. Prez zegoen, baina saskian sartzerakoan utz egin du. Enbil, errebote zulutik. Pelota atereaz, eta hor aire zarrapatu nahi izan du Arrietak, baina saskiaren gainekaldetik pasatu zaio pilota. Bai, ez da kolokautu, igual petzau, baina gora junta peloti eta horre pelota ez digerretzak izaten. Baina sartu biban, ze bestan Garita ez da kolokautu eta tantu izan. Amazortzita amasei. Rockeren sakea. Garitak jaso. Enbilek bere aurrelari utzi dio honen errebotea. Kantxa erdira. Garitak bere inderra aprobetxatu nahi du. Enbil hortxe zegoen kolokatuta. Arrieta. Ondo. Garita ere bai. Orain ez duago Garita. Pixo handiko gizona da eta movimentuak egitea desente kostatzen zaio. Bai, bueno, pixo ginderra asko eta, bueno, hor pixkate motxe errebote dugu, igual, onda atzeratxua pentsetan pixka goratxua erreboteoko bala eta pixka kontrapie edo kolokau barik atrapa dugu, ez? Horre, benizen da, heldu da, baina zesta puntan jo dut, ezin izan dut sartu. Eta gaur irakurri dut Inigo Arrieta eta Iñaki Garita, naiz eta mutil gazteak ez izan, dagoeneko 37 eta 36 urte dituzte, baina partidu bat ez dutela bikote moduan elkarrekin, behin ere jokatu, hori irakurri dut. Pues seguramente ez, porque Garita Ameriketa Inigo bezatzut 20 urtekin juza Ameriketa, eta ez dago udara baten etorrezan totorikakin edo jolastera, baina ez dago bestelan partidu hori jolastu horrek, eta lehena eskolan alkarraz ez ben konsidiko igual, da, lehen goz, hemen gotzon milen despedidan, da euren herrikuen aurrin, ez? Bai. Hemeretzita amasei, urdinak aurretik. Agarra rebote. Mucho. Enbil. Roque Albertinen zat aukera. Bikain sartu du pilota hori. Saskian Garitak. Roque bi hormetara ez. Hor oso ondo markatu behar da bestela
Bai, nik ikusi hot, bota daben momentu nen gore, jodeu pelotik, horrek ikustu zen kanpora gonzala, holan botateko pixkate beratxu, bota behizu, eta intezio politxo ekideu, baina leko bat izen dabe bai, soltetako, eta hortik minaskoengo ban fuerte rebotiko. 17-19. Berriro atera beharko du Arrietak. Eta sakeari neurria hartzeko nahikoa zer egin dauka. Bai. Ditxu, pasa batzuk ditxu, eta... Bigarren ez. Lehenago ere, bi pasa egin ditu, oraingoan ere bai, bi tantu oparitu dizkie urdinei. Bai, berak pentsetan ondo batan dagoela, baina esatzen modu frontisen batzutan hemen supetzeto zu ondo atazule leko bardinin jotezu eta urrenguen pixka pelotik gora guitzen dut, eta onguen zuerte txarrek dut pase egin dut. Enbilek bere aurrelari utzi dio, honek errebotea, baina ez da ondo sartu, eta behin hor eskerreko horma harrapatu eskero, pelota hori barruan sartzea, ia ezinezkoa da. Piskate deskolokauta atrapa dut, eta soltautzen piskate gorputzek eitxua giro biban zungizatzen modu, esker hormi joten bada horra alturan, hori peloti barrure juti atxada. Bai, koskarik honen harrapatuta ere. Bai. Hor frontiz gobida lehengo. Enbil. Arrietaren arrebotea. Enbil berriro. Gara pelota de. Garita. Eta Enbili. Itxura baten, berarentzat erreza zen pelotak alde egin dio. Bai, ez dutxu olako asko faietan Enbilek, baina onguen pelotia sartute modu nukio, baina bitxika fondun golpi jotza eta ezin izen dugu beratuz estan. Eta bueno, emote ban gorxek bizkate behi jota ja urdinak aurrerutze lautanton aldi, baina on barri do rekuperu da. Arrietaren aukera. Arrebotea. Gozon Enbil ondo kokatuta. Zabalerantz orain. Moztu ingo du Arrietak. Ase pelota harrapatu duen Rokek. Asmo ona zuen Orgaritak, baina Roke ere erne ibili da. Eta orain Gozon Enbilek botatako pelota horrek ez du behar bezala kolokatuta harrapatu Garita. Pentsa dugu goitxi bera motzan nire poti eutixen bidea dela eta egizan behan gainin pixkate estraño mogun eta pentsatzen ate pote montxau eta pixkak mogitzi kostau jako bero. Hor ikusten da zelako pelotik sartu den, esker hormian kontra. Zoragarria. Meritxo ondiko peloti eta horre moten dago gautxo, gero pixkate motxka datuako Garita. Garita. Rokek ondo eraman du errebotea. Arrietak ere bai. Berriro Rokerentzat izango da hor ardura. Eta ondo erantzun dio. Garita. Gozon Enbil. Arrieta. Garitak indartzu. Bueno, eskerreko hormako marra ez zuen urruti. Enbil. Bi hormetara ezin hobeto markatuta, heldu eginda eta tantua egindu
Roque. Gaztetasunak zer egiten duen, eta Arrietak ere zoriondu egin du. Bai, nipe, betzagote zela eltzen, eta hainkak ona dugu zela ikusten da. Gaina, zageruke barrure esatza Arrietai, da betxu, bota indau, baina gero deskolakautu atrapo dugu, ez? Bai. Eldu eusesik sartu inber da gero? Bai, horre respetu mundago, esker horre sariek respetu asko moten daute. Meritxo ondiko pelota bai kortadi eta horma bixe, ikusten da Roque preparatu egula fizikamente, gaztetasune ondo aprobetxote egula. Eta 3 urte ditu Gernikarronek. Eta oraintzu debutatu du, aurtengo udan. Bai, nire kontra gaina jolastuan, Gerniken. Beran kuadriako lekerikakin, da, bueno, Gernike bete eta gonzan, da, egun politxiz izan berantzako, eta guretzako. Eta orain agian, Mexikon batera ibiliko zarete, edo... Bai, bera justu, esatzuten mogu, bera lehenko bie bisek doi lapetzeto, da nik urrengo bisek da ez dugu koinzidiko, baina peni edaz, mutiloso nobli eta maju da, da, bueno, esperientzia politxe izango litzake bisetzako. 20 eta 22 dago markagailu honetan. Azkenengo errebote hori ezin izan du eraman Roquek. Oso gaizki etorri zaio. Eta horrelakoak. Bai, alegindu da buena itxen, esker Roman inkautu torreako eta ez din izin dago buena eron. 20 eta 22. Enbil. Garita. Eskuinez. Roque, oso ondo. Arrietak aukera, bi hormak. Berriro ere, heldu eginda eta tantoa Roquek berak. Bai, onguen ez da Arrieta errematetan dabil, baina igerritxotze Roquek eta daneta helduako, eta onguen be... Ondo, gero behitxutze Garita atzien dagoela eta kortadi suabe barruen. Bai, behin pelota hori harrapatu ezkero, kontrarioek ez daukatez egin. Ez, bentaki daukezu, ze hor kortadi ondo botaten mozu, sartu leke, baina gatxi zen. Bueno, kantxa guztia zeuretzata. Hori da. Da, pixkat behitzen mozu, zageruk aurrera etxen badu pauso bat, atzeko zulue libre dukezu. Hor arrisko hoxen, remateote hozu eta aukeri tanto itxeko, baina heltzen batzu, gero pixkat saldute geratzen zen. Rockeren sakea. Garitaren erantzuna. Enbil. Ez zuen aparte erreboteko goikomarra eta berriro ere Roquek maila honeko pelotari dela erakutsi du errebote horretan. Bai, pixet tartera bota dau, Arrieta zabaldu eta bizkat eta Garita ezin zen dau heldu. 24 eta 20, beraz, tantu bakarra falta zaie urdinei, Gotzonen bilen azken partiduan garaipena lortzeko. Haze golpe eman dion hor pilotari errebesez Garitak. Roque ondo ari erreboteatzen. Arrietak ez du ikutu. Sartu da, baina ez da ikutu. Fuesak ez da bizepita, basik. Batzutan ez da erreza izaten ikuste ere. Txo. Bi aurrelariak bikain. Orain Gotzone bilatzetik iritsi da. Eta tantua Gotzonen bilek berak egin du, bi hormetako aboteaz, bukaera polita horik ezin diteke amestu ere egin. Ez, zelan, igerritze Arrieta horma bizo gota bida bela, eta gero delantero baten modun, kostagoaz, zoragarri amaitu dago. Jentea zutik, Gotzonen bilagurtzen, bera ere txaloka, eskerrona erakutsiz,
Orain, oparien garaia iritsiko da, merezi ditu eta mutil honek opariak 21 urte eman ditu profesional mailan. Gaur bertan kontatu dit, gogoan daukala oraindik debut eguna 1986ko urriaren 6an Gernikan, eta ze partidu izan zen, beste herritar batekin jokatu zuen. Hortxe, bien bitartean, azkenengo tantu dotore hau ikusten ari zarete. Hor bi aurrelariek elkarri kortada gota dizkiote, gero bi hormetara Arrietak, begira nora etorri den Gotzonen bil, eta aurrelari bat balitz bezala markatu du Zoragarri Ormabikoa. Zera esaten ari ginen, Gotzonen bilen debuta oraino 21 urte izan zela Gernikan, bere herriko Alberdi bigarrenarekin egin zuen debuta, eta harentzat ere lehenengo partidua izan zen. Bitxu zelako debutu ez da. Bai. Eta 35 eta 18 irabazi zieten Altuna eta Castrori. Castro Gernikarra eta Altuna uste dut Mutrikuarra. Bai. Irabaziz hasi zuen bere ibilbidea eta irabaziz bukatu du, hori gutxienekoa da. Bai. Bitxartin indaben traietorisik, ez dauke, izenik ez dauke ez da. Horrela da. Pelotari handiz izen da, laguntzen handizen igatzo jolastunan berekin esatu dut, eta beti gaine laguntzen, bost biderre txapeldune, eta bueno. Goikotxearekin 5 aldiz munduko txapeldun. Eta mutil oso ona. Makina bat txapelketa irabazi ditu. Hortik aparte. Berala izango dugu berriro kantxan opariak eta oroigarriak jasotzeko. Eta gero berarekin solasalditxo bat egin gura genuke. Datorren, Gotzonen bil, urrengo partidua jokatuko dutenak hor daude zain, eta lehengoan aritu direnak ere bai. Aldageletan galdu ginote da ba? Ez dakit, ba, igual, komuna joteko hori ekioan, edo? Ez bat. Amendator. Bere azken partidua jokatuta, orain oroigarriak eta opariak eskuerak utziak jasotzeko garaia da. Behian, ez ezikoian ere batzuk agertzen dira. Gaur. Anti agurtza etorria merezia ben omen lalde izaz, da, bueno. Ikusten da, emozioneute dola normala, jente guztxe zuri hori, da, bueno, ikusten da, maitxe da, pelotari maitxe dela, ez? Esatzuna mutilona, laguntzen beti, da, hor ikusten dizelan, Daniako pelotari xepe urratu dizen, urte asko jolastu dau, da, oroigarri xemoteko berai, da, bueno, eta lehenengo oroigarria, Fernando Azkarate munduko pelota batzarreko presidenteak eman dio. Mikel Eiguren pelotariak ere High Alive enpresaren izenean beste opari bat.
Imanol Lopezek kamiseta bat pelotariek sinatuta hortxe Iak herritarrak egia esan Zumaia aspaldiko urteotan zesta munduan erreferentzia izan da. Goikoetxea, López, Enbil, Alberdi Anaiak eta abar. Goi mailako pelotariak. Eskola honek bideo da azkenengo urtitan, munduko ontsuenetarikuk edo honenak handik urten da bez. Eta Daniako pelotariak ere hortxe daude. Agurtzen, Arrieta pilota bat eta kamiseta bat sinatuta. Gozonen bilentzat. Nonbait, Danian berrogeita batarekin arituko zen? Bai, berrota bat azaritu da, gabonetan nirean eixi eta etorri izenez ona, oroigarri modu bertatik betzauden bat anden hartin kamiseta firmau da. Horrek oroigarri zeba, urtitan gero horre goten dita politxek izan ez. Zalantzarik gabe. Omenaldi polita. Gozo Lehenbilek jaso duena eta berehala elkarrizketa egiten saiatuko gara. Laster etorriko da gu gauden ingurura eta berarekin hitz egingo dugu. Badator, baina bataren agurrak bestearen zorionak eta jasotzen ari da eta denpora behar du. Eta hemen daukagu Gozon Enbil. Laster, hitz egingo dugu berarekin. Bitartean gogoratu partidoko emaitza 25 eta 20 izan dela Roke eta Gozon Enbilen alde. Hori gutxienekoa da, baina ziur nago azkeneko tantoa behintzat luzeroan izango duela gogoan Gozon Enbilek, oso polita izan delako eta amestutako amaiera eman dio partidari. Gozon Enbil, zorionak. Bai, mi esker. Orain 21 urte hasi zinen profesional mailan, ordutik ona gauzak asko aldatu aldira? Bai pertsonalki, hasi nintzanean berrian nintzen, eta jolastu inali izan dut 20 urtean nivel altuan, oberenekin, eta bukatu esperientzia askokin, eta bibentzia asko izan ditut, ez? Pelota mailari dagoenez, gu hasi ginean, urte guztia jolastezan, oain, negu udako temporada dakau, eta neguan Ameriketa eta Jumbar izaten da. Baina, nik usten dut pelota alde lan egiteko jende asko daola. Gaur ikusi da gure partiduan ebai Rokek nola jolasten duen, mutil berri bada, oantxe duta duna, eta usten dut badola materiala, eta faltadana da, hori, danon artean aurreruntz arraun nahitea direzio berdinean, eta nik uste dut, hemendik urte batzuta ikusiko diala resultauek. Eta 21 urte hauetatik zerbait aukeratu beharko bazenu, zer izango litzateke? Esango nizun, zautueten jende dana, eta bizi izan duten dana, ez? Momentu oso onak bizi izan ditut, baina asko, ez da bat aukeratzekotan, enduke jakingo zein. Eta zerbait kendu beharko bazenu?
betikoa, lesioak. Zoritxarrer, belaunetatik eta desente sufriu dut, baina, bueno, alare 20 urtean jolastu izan dut, eta uste ezin izela kejau. Bueno, eta hemendik aurrera zer? Bueno, etorri nintzen noain dela 3 urte, Ameriketatik, enekila hemen zeingo nun, eta, bueno, jarraitu dut jolasten, lanian hasi naiz, eta federazioan ere sartu naiz, eta 1000 gauza dazkat, ez? Eta, bueno, hoengoz 3 urteako proiektua dazkat, horrekin jarraitu, eta, bueno, gero ikusiko dugu. Mila esker eta zoriona berriro, zure bilbide luze eta oparoaren gatik. Eskerrik asko, zuei, mila esker. Bueno, eta gaurko emanaldi hau bukatu egin behar dugu, Gotzonen bil pelotari handi bat badoakigu kantxetatik, baina ziur pelota munduan jarraituko duela eta berarekin sarritan egoteko modua izango dugula. Mila esker ikusuntzule guztioi, beste batera arte. Arratzaldeon pelotazale guztioi, Durangoko Eskurdi pelotalekutik Jai Alai World Tour deitutako txapelketaren finala izango dugu ikusgai ondorengo minutuetan. Alde batetik Eguiguren eta López, bestetik Beaskoetxea eta Eki arituko dira. Jai Alai World Tour urtean zehar egin ohi diren torneoetan bildutako puntuekin egiten den txapelketa da, eta gaur du bukaera, urtea ere Laister bukatuko delako. Aimar Aldazabal, arratzaldeon. Bai, arratzaldeon, pero mani. Bueno, itxura baten, gaur egungo pelotaririk onenetarikoak ikusiko ditugu gaur kantxan. Bai, sozia gitxi da zamen, ez da? Azken baten seguzasun modun urte guztiko puntuazioan gora berako finala da hau, eta, bueno, hor da, bai Diego eta Eguiguren bi figura hundi aurrien, eta gero Imanol López, seguramente munduko pelotaririk onena, o momentuen, osageroik onena behintzet, eta gero Eki, izendana, revelazioei, oin dela urte bete debutoan, da betxu oin honekin eiru tigrikin hemen kantxan dau. Pelotari bakoitzaren aurkezpena egingo dugu. Imanol López Zumaiarra da, 33 urte, metro 94 zentimetro, 93 kilo. Gaur egungo atzelaririk onena, gaur egun eta azkenengo urteotan esango nukenik. Bai. Naiz eta pelota utzita ere egon den. Bai, Miamitxik alde banen gero Mexikora jusan da horrei ban urte bete bat edo sabatiko, baina, bueno, aurtengo udaran demostra edo betorri da hona eta zelako nivela duken ez. Diego Beaskoetxea ere horri ikusi duzu, Eki Martínez Gasteiztarra, 25 urte, metro eta 80 zentimetro, 85 kilo. Hau, hasi berria da, beste guztiek eskarmentu handia dute, txapelketa asko irabazita daude. Badoaz, kantxa erdira, ikusleak agurtzera. Horriz, Eguiguren eta López, Urdinez, Beaskoetxea eta Eki. Berez esan behar da, aurrelarien artean, Eguigurenek eta
Eta Beaskotxea, baina puntuazio gehiago lortutako badirela. Bai, Olaran eta Aritzerkiaga dauz hor, punto gehiata bena bai enpresa bakotxien ez, baina beste zirkustantzia batzu gaitxik, ezin izen dabe jolastu azkenengo fase finala, eta beran partez barandika eta sartutxue, eta hola izen da beste enpresan sartu dana, eta horrek atzo galdu diren, baina hone bisek, meritxo propixoz da oso horrez. Bai, Olaranek pauen bere herrian zuen konpromisoa eta horregatik ez du parte hartu azkenengo txampa honetan, eta Aritzerkiaga estatu batuetan dago eta ez du baimani lortu. Ez hori da, bertako enpresik kontratu amaitxu bidabela disembrera arte, eta ez dotzelaga etorten da, pena garrixe da, ze harita bai Olaran bisek pelotari espetakularra dit, eta nivela igonengo zan ez, azkenengo final honetan. Diego Beaskotxe eta Eki bata Gernikarra edo Miamikoa esan beharko genuke, hau ere pelotari baten semea, Gonzalo Beaskotxeren semea delako, eta pelotari asko eta asko hanjaiotakoak dira, gaur egun hemen dabiltzanak. Bai, zure haitxek pelotan, da bizi guztien pelotan ikusi bozu, zupe azken baten bardinei segitzotzezu, eta danak ez heldu goi mailara, baina batzuk badauz, haitxe beste edo gehiago izen dizenak ez. Iguren eta López. Aurten torneo bat baino gehiago irabazita daude. Esate baterako Diet Barroso, Mexikon. Hondarribin ere irabazi zuten. Eta Lópezek beste aurrelari batzuekin ere lortu ditu garaipenak World Tour honen barruan. Partidu hasi da. Eta gogoratu jokoetara izango dela. Ez dela, 30 edo 35 jokatuko, baizik eta lehenengo 15 tantura. Bigarren zeta ere beste 15 tantura. Eta horren ondoren bakoitzak bana irabaziko balu, desenpatea 5 tantura jokatuko lukete. Lehenengo tantua Beaskotxea eta Ekirentzat izan da. Bai, horretik kortadi botatze, eta esker hormatik urten da benin bizkate gainera etorriako Mikelei, da ezin izin dauz hartu zestan. López, ez da, pelota horretara iritsi, berak uste baino jagi laburtxoagoa egingo zion, baina takipa, bera ere motel samarri esoten ibili. Saki motxe, Diego iztotze ondo bota hau, da motxe atadeu saki eta gero ez da bote ondirik egin da, Iman Lolezin heldu egin da, baina horre bebeien hartu du da palo jo. Mano López entzat berriro aukera. Eki. Ekik erreboteko zulutik eraman pelota. Eguren. Eki oso ondo. Eki pelotari konstanti da, oso seguru da, eta, nahitxe presina asko emoten da ben erunbida bela figurakin, beran buruaz asko sinisten dut, eta kumpliduko dago seguramente. Oso zailaz ben errebote hori, eta gora bota du pilota Mikel Eiguren. Motxuten dago eskapadi hartutzek iri pixkat, eta horre zabal erutzin dago, Imanol ez da heldu, eta gero nahitxe Mikele galegin egin, ezin izan dagoen.
Beaskotxearen sakea. Sartzeko asmoa erakutsi du hor Eigurenek, baina azkenean utzi egin du. Eta tantua urdinentzat. Aurrelariak ezin eta atzelariak ere ez. Eki gorre errebesakin intensio guztitxaz, arri maute bota dau, erdi bajonazu eta ez da izen erretza Mikel Ebersen arri maute sartu da. Lauto hutz. Da hasiera honein da urdinak, igual seguramente favorituk gorrexek izango diez. Pareja ondizitzen da belako, baina urdinek hasi di, bero eta gorrexei, kostau biako apur bat. Mano Lopezek indartzu. Eta Ekik behar da hori utzi beharreko pelota zuen. Bai, horre Diego gaina eskatu jotzo, eta bera bilurri bari sartzen da horratzien, da bizkate forzautu sartu da, eta ez da izen pelota erratzen. Segusasun modu, seguramente lagateko modoku igual... Bai. Begira, non sartu da? Oso goixen hartu da. Ez zuen saskia mogitzeko lekurik ere? Ez di bueltetako lekorik besta dukita. Nipe ez dut ez da bela jakin mundauen pareta seguru edo, ez da lan... Diego gaina ondo errebotietan dago, eskuminaz minazko itxen dago, da lagateko mogoko izen dago. Bat eta lau. López. Reñondo, Eki. Beaskotxeak bikain. Lópezek ere bai, eskuinez. Beaskotxea bera, zortzira etorrita. López. Beaskotxea, atzera. Eigurenek erreboteatu beharko du, eta ondo egin ere. Eki, ezin hobeto kokatuta. Eiguren. Beaskotxea. Eta López. Eiguren. Beaskotxea sartu beharra dauka. López. Hori da hori errebesa. Eskuinez. Erreboteatu Diego Beaskotxeak. Herriro Diego. Mostuz. Elzaio berak nahi bezala atera. Eki. Bikain sartu du pelota hori. Saskian. Merito hondikoa, Eigurenek harrapatutakoa ere. Baita hau ere. Lópezek. Saskia baino gehiago eskularrua duela esan daiteke. Bai, Manolek peloti erretz hartzen du. Oso erretz. Ondo kokatuta. Eki. Gasteiztarra bikain. Manol ezin hobeto. Erreboteko zuloti bertatik eraman du Ekik. Kantu luzea eta borrokatua. Hemen ez dago nagusitasun garbirik. Seguramente hau tanto ametxutegun arnasa apur bat hartu biko daude Laurek, oso tantu gogorra jolazten dauz. Diego Beaskotxearen errebotea, oso ona, baina atzelariak harrapatu du eta gero gainera moztu. Diego Beaskotxea bikain. Hau ez da asko sobea, Eiguren ere oso ondo, atzelariari laga behar izan dio. Diego Beaskotxeak, Eiguren. Eta orain
ekik eskumiaz ondo kruzau dau, da boti bizkate gora itau, da Imanol nahitxe mutila hunditxe izen da bertan egon da, baina gainetik pasautzen, eta oso tanto edarra jolastu da, pelotan esan da ondo inda laurek, eta azkenien ekik eskumakaso edar batekin amaitxu dau. Eskuinka da bikaina, ekirena, eta Aimar Aldazabalek esan duen moduan, Zumaiarra mutilpuska galanta da, baina ezin izan du pelota hori harrapatu. 5-1. Bai, da urdina ikusten da, hasiera partidun sartut hasi zela, eta hori importanti izan da, ezta final baten beti partidu ondo hasti eta motibautu hasti oso importanti izan da, eta honbak horrexei bizkate hori buruko mine mongotze, ia honek urdinek zelan paraubide daben pentseten, ez? Diego Beaskotxearen errebotea benitan zaila zen. Orain 2 hormetarako keinua egin du, baina azkenean tantua lortu duen arren, kosta zaio, Eigureni. 2 hormetako keinu egin, gero txokorantz bota du. Bai, eki girritz eta ja bertan egon da, gainin egon da, baina justu harrima biako paretan kontra heldudan lekuen da ez da izen erretza sartzeko. 2-5. Hortxe. Beaskotxea Zabaleran zabiatuta zegoen. Bikaina tantua. Beaskotxea eta hori ez dago jasotzerik. Naiz eta pelota etorri den likuan bertan egon Imanol López. Bai, igerritze kortadi bota dioela, kolokautu onda, baina horrek pelotak ez di erretzak izan. Tximista baino bizkorrago zetorren pelota hori. Begira. Hor sartu duen pilota oso ona, gero hormabikoa etzaio berak nahi bezala atera. Eta hor pelota birrindu egin du. Bai. Beaskotxeak. Hor zuk lehen ezagun modun hor aurrien hartzen da benin delanteruk, hoxe. Ikusten da, Imanol bertan egon da, baina nahitxe bertan egon ezin izan dauz hartu. Abiadura ikaragarria dara malako pelota horrek. 6-2. Beaskotxearen sakea. Haide zarrapatu du Eigurenek. Eki, oso ondo. Imanol López. Mostuz. Ekirentzat pelota egokia. Eiguren. Pase. Saltu egin duen orainekik. Eta jendearen oiuak entzun ditugu. Horrez salto egin du, baina kasu honetan ezin izan du pelota harrapatu, eta bueltan bera jo ez duenean pozik. Bai, hor asko arriesga dugu. Horratzeko hormiek errespeto asko moten dau, da peloti hor bizkor junda, eta, bueno, ikusten da eki oso valientia ala horratzien sartzen, da ez dau pentsetan peloti jolek bitxu zelan hori hartu da. Eta, bueno, hor ikusten da zelan salto egin horre gonda, baina ezin izan duzatu. Eta gero, bueltan pelotak bera jo ez dezan, horman sartu da. Diego Beaskotxearen erantzuna. Saietzeko posturan ezin hobea. Diego bestot Dani, enterenari ez Dani azkenengo 3 hilabete oso nivel altuen jolasten egon da, eta haitxe gorrexe favorito modun egon, nik ikustote urdine papel oso egingo da bela, eta partiduko gorra ikusiko da. Orain arte urdinak maila ezin hobea erakusten ari dira. Beaskotxearen sakea. Lópezen erantzuna. Beaskotxeak errebote oso ona. Eigurenek eraman. Eki. Zein ederki sartu duen pilota hori saskian Lópezek. Baita Ekik ere.
Eiguren. Hor eskerreko horma gehiegi jodu Ekik eta kontrakantxara joan zaio pilota hori. Bai, hor justo jodau txokun, esan danak kantoien bertan jodau pelotik eta horre batzutan eitzen da hori, ez da izen txarto gota galako, bastante zuzen gote, baina justo txokue jodau eta ezken nire kanpora jodako. Peni zena ze, pelota kaso edarra izango zen. 4-7. Gogoratu, lehenengo jokoa 15 dela. Eta hori irabazte duenak, partidu erdia irabazita izango du. Bai, partidu erdi, baina, bueno, bigarren zeta askota pasau izen da, ez, igual zuge lehenengo zeta ratxan da ondo amaitxutak motibauteza, da, bueno, da beste bat hasi bizu, da gero bueltimon dau partidu, ez, on, zeten sistemiko izo duke. Hori bai, tenisean gertatzen den moduan, lehenengo zeta irabazteak ez du izan, nahi partidu irabaziko duzunik. Hori, nahi nahi baina, bai. Partidu baten, baina igual 10 tantonaldia hartzen bozuia bueltimotik gatxa izeten da, baina zetak izanera, ba, bueno, bigarrena aukeri dukezu eta barrixen azte dira. Eta orain, Saskiaren ertzarekin jodu pilota hori Diego Beaskotxeak. Bai. Normalean oso segurua da horrelakoetan, baina honenak ere. Bai, eskumiaz gaina oso kontrola handixo duke diok, eta horrek pelotak ez dugu asko faietan, baina askotan erretzena faietego, ez? Ekik jaso. Lopezek berriro ere pelota oso ondo sartu du hor. Eki. Eta Mikel Eiguren. Jo. Oso ondo Eki Martínez Gasteiztarra. Eki kaskatu egin dio bere aurrelariari. Eiguren. Ondo Beaskotxea rebotean. Baita Zumaiarra ere. Ze pelota sartu duen. Eta ez sartu bakarrik. Besteari zail ipini. Ekik. Eta gero utz horrek susto galanta eman dio Ekiri. Pentsa dugu beran atorra peloti da. Ba, joan da, baina eskerrak indarrik ez zuen. Ez, fondun jotza iman ole, da tipo poti motza barruen, da bere gana junda, eta susto ondu xarte dugu izan. Errepikatuta ikusteri daukagun, oraintxe. Aurreko pelota hori, zen bat ere samurra, baina ondo jaso du Ekik, da gero hor, errebote atzera zijoanean, utz egin du, eta pelota atzeran zatzera zaio. Nekez gertatzen da hori? Bai, hor golpi motza, ez, azkeman errotin erun biherrin, bizkate fuerte jodau, eta fonduen golpi motza, eta azkematen pala baten bogun popu jodau peloti, eta urtetza justo Eki dagoen lekure. Ezkerrak, ez tan izen pasau, zolago pelota batek arpeixen edo joten motzu, mina hundi xelik, ez? Zai argi dago. Urdinak aldageletera joan dira une batez. Baina uste dugu Laster izango direla partidore ekiteko moduan. Bai, epesto da, sisteman hori itzen da, 8. tantu heltzen da, nin bat 8 tantora deskantzo obligatorio moduna, bueno, kantu itzen da joku apur bat, eta ja hori da, beste, zeta amaitxu arte, ba, esara gisa gelditzen, ez? Beaskotxea falta da oraindik, badator. Bai, partidu gorra jogatzen da, biz da, bueno, arnasa apur bat hartu, eta oinez azpitanto, barrio topera jolaztero.
Gainera normalean, pelotariak kinila jokatzen ohituta daude, eta ezen honetako norgehiagokak. Bai, bueno, Diego, bera, ez beste irurek amen dabiz, eta ja kinelen sistemak ja dino partidute egiten da indedaz, baina Diego, ez ugezasun modu, kinelen sisteman akostumbraute iruie betin, claro, eskat, deskantzu gehiago igual biharrezetezu, ez? Eta Mexikon, normalean partiduak izaten dira, ala nire kinilak. Ez, Mexikon beti izan da partidu, eta aurten esan dabe, igual hau amengo seten sistemi piniko da, jak Dani jolazten da nolan. Ez dakit zelan izango da relazionoko Mexikoko publiku zeharek aposto saliek di, eta beti jokatu izan da hori, partidu eta, baina aurten nik entzun duten ez, igual kinelen sistemi aleginduko izela ipintzen edo. Apustu egin nahi duenaren zat, sistema asmatuko dute. Bai, Mexikanuko horretan abile di. Eigurenek bien tartera bota du pilota hori, eta urdinak bata besteari begira gelditu dira. Ez zeukaten hor, zer eginik. Bai, hor, delantero bisoi, alkarri saki izpotzek entzen, bisei errematadorik, eta hor, Mikelek nahi txo bota du bien tartera, eta oso ondo nahi txo. Eigurenen sakea. Beaskotxeak txokoan heldu eginda Eiguren. Heldu eginda eta pelota zitala ipini dio ekiri, baina Gasteiztarraren erantzuna paregabea. Eta hor, Imanol Lopezek harrapatu duen pilota ere, txapelak entzeko modukoa. Hau ere asko sobea, berriro ere bikain. Hori da hori errestasuna. Beaskotxearen errebotea, kanpora joan daiteke, bai, kanpora joan da. Eskapadi hartutzen, eta horrek usai Imanolek zelako pelota bizartutxun, ez? Moten dugu erretzitzen da bela, eta horrek oso zaiak izan di pelota bizan. Eta gero bat Diego, ikusi dugu pasautu aukeri dugula tanto itxoko, da solta gutzu, eta baina eskapada apur bat hartutza pelotik, eta kanpora joa. Diego Beaskotxea berriro, txokoan orain bai. Orain biak harrapatu ditu ustekabean. Bai. Zago modu, alkarri esakirik ezpotzek etzen, eta hemen sistema jak esake batera dan ezizu larri arriesgau, eta nik guztot, tanto asko ikusiko gauzela hurrien, espadabe ondo bataten. Oso modutan horrek bizitasuna eta edertasuna. Tensiñoi emototza jokoa, ez da, delanteru bezin dau larri arriesgau sakien, eta, bueno, holan igual, bai, zugezasun modu, tensiño hori espektakulo goixe ikusten da, sakera geixa sartzen di alkarra. Beste pelota bat, bai. Bigarrenez gauza bera gertatu zaio. Pentsau baino bote txikixo egin dago, da lehen ezagun pixkatean gaini dago, irregular dago, eta horre montean zaki Imanole gaina ondo koloketen da pelotari bada, eta eskuret horrek bakola, baina horrek ikusten da zelan jaikixe pentsau baino txikixo egitzen, eta ezin dago heldu. Beaskotxea. Lopezek ezin hobeto. Beaskotxeak eskerrez, haze pelota sartu duen. Atzera Eigurenek. Eki. Maila oso ona emanez. Beaskotxearen errebotea zen bat ere erreza. Eta hor bai, hor berez ere oso zaila zen, berez ere. Baina argi dago hor, tontorren bat edo zehose harrapatu duela. Egiz esan, suerte txarra egitzen da Imanol, hiru pelota faiautxu, bote eskazein da belak hau oso zaila esan, ze harri mautu junda, baina ikusten da hor ikusiko gunez. Horre pelotik ez ban, hori bihar horrek egora ikiban boti, eta justo koskan jodau, oso guzatzen modun kanton bat edo jodau, da bote eskazein mondau. Bate jakin. Baina, Imanol ikusten da, desesperote hola, hiru pelota, justo holantxek galdutxu. Jagia behintzat ez da parte honeko izan. 11 eta 7.
Beaskotxea, ondo. López. Beaskotxea berriro. Lópezek ezin hobeto sartu du pilota hori saskian. Eki. Indartzu astinduz gainera. Bai, mutil indartzu da, nahize, estan handixo itxe oso mutil fuertia da. Bai, pixuz Lópezen erdia izango da gutxi gora. Bai, baina pelotari indartzu eta seguru da, eta horbe oso partido serixo itzen da. Bikain, Eki. Hori ere, pelota benetan zitala zen. Beaskotxeak nola edo ala eraman. Berriro Gernikarraren zat. Eta orain, katiatu inzaio pilota hori. Bai, kortadi botatan junda hori ez da erretza izate, baina, bueno, digo, oso ondo botaten dauz, oso kontrola asko duk eskumiaz, baina berak nahi txukizazen modun engantxau, bukuzatu modun engantxau, itzaz ez apur bat eta txapapera joako. Baina beran intensinio izan da, hortik mosti errebotien, hori gatxada itxi, ze peloti goitxik dator eta holan kontroleti ez da erretza, baina digo, askotan ondo itxen da den gauza bat, onguen ez dotze ondo urten. Eiguren. Eta orain saskiaren ertza jodu pilota horrek Beaskotxearen saskia. Bederatzi eta maika. Ekik eskatu itzea atzin egon da, baina igual dio pentsau dugu buruz gain pasako zala, zehatzeko errebotien egon da eta ezin izan dauz hartu. Eigurenek atera. Eta Eki Martinezek erantzun. Beaskotxea ia 10eraino etorri da. Imanolek eraman. Ea zer egiten duen Beaskotxeak. Luze jokatzea erabaki du, baina Zumaiarra gainetik pasatzea lan nekeza da. Eki orain. Eskuinez, ondo, Eki. Lópezen txanda. Eta orain Beaskotxearena. Eta huts, makina bat horrelako ondo sartu ditu, baina huts egiten ez duenik ez dago. Ez, azken maten dana ezilik ez hartu, bestelan ez man sekulo galduko, ez da, baina ondo ipinitxa onda, baina ongoen ezin izan dauz ez geratu. Ba, antzerakoak eta sailagoak ere hainbat sartu ditu. Bai, horre tanto baten sartu txuidu lau pelota esaten danak ikusgarrixek eta onguen fonduen jotza botiek eta ez da uberatu pelotiek. Esan behar da, finalerdietan Eiguren eta Lópezek Barandika eta Aldazabal menperatu zituztela 15 eta 11, 15 eta 13 emaitzarekin. Beaskotxeak eta Eki kostera errezago hartu zituzten menpean Ola eta Intza 15 eta 8, 15 eta 10. Eigurenek pelota zaila sartu du. Errebotean bertan zegoen ia saskia bueltatzeko tokirik gabe Eki, baina eraman egin du. Eta berriro ere antzerako lana tokatu behar zaio. Ondo egin du. Haze partidu egiten ari dan Eki. Pelota txarra zen gorrientzat eta azkenean sartzea erabaki du Eigurenek. Bai. Eta Eki intensina guztizaz berta botatza,
aurretik bote pronto bizartute onda, baina onguen be hartu dugu hori. Hor ikusten da zelako pelota batxas hartu da. Eta hor intensio guztia zipinitze, daitxe iman olatzin euki dau da. Baina nipesto sartzeko satzala, ze igual esan kolokautu dango gan horaz. Eta, bueno, ikusten da, urdinek bado izela aurrera, eta ja, tantori biren faltan dauzela lehenengo zeta amaitzeko. Bai, ze partido eta ostera balitz, ba bueno, hori da. 13 eta 9 emaitzarekin, inor ez litzateke kezkatuko, baina... Margen asko da, baina oin tanto bidegotik gorritxen entzako, bizkate nervioso ipintxeko bauki hori, ez? Motibuek. Beaskotxea, ondo, kokatzera joan da, Lopezek eraman bai, baina frontisean ez du jo pelota horrek alboko toldoan baizik. 14 eta 9 lehenengo jokoa edo seta irabazteko tantu bakarra falta dute Urdinek. Bai, da, hasieratik ikusten da Urdinek hemen lehenengo setimentze, eta asko zentrau hasi izela, eta Gorrixek ezin partidun sartute, ez? Nahitxe hasiera baten esateko favorituek eurek izen, ikusten da Urdinek ondo hasi izela, eta bisek oso ondo jogalanzten dauzela, eta haure lehenengo zetau irabazteko aukera asko daukela, ez? Tantu bakarra falta dute Diego Beaskotxeak eta Eki Martinezek. Orain arte maila bikaina erakusten ari dira. Diego Beaskotxea sakea ateratzera. Eta Egiguren erantzuteko prest. Ez luze atera du eta ez dio aukerarik eman Donostiarrari. Eki. Egiguren bientzata txarra hau, baina Eki berriro ere erne eta ondo ibili da. Eta baita Egiguren ere tantu hori bukatzerakoan. Egigurenek aukerako deukerien amaitxuko dugu, ez? Pelotari oso rematadori da, eta, bueno, igual gaur ez da beran partido ikonena jolazten, baina itxu iruleu tanto ikusten dena, zelan erretzan baitzen da bentantu, ez da? 10 eta 14. Hortxe. Ondo markatzeaz gain, indarra eman dio, eta hor ziztu bizian sartu da salera. Eki. Zarnolako konfiantzarekin ari dan Gasteiztarra. Esan bidana, urte bete dareila profesionaletan, da bitxu zen niveletan jolazten dauen, eta papel oso nahi txan. Beaskotxea. Egiguren txanda da orain. Eki ondo kokatuta. Berriro ere salto eginez. Eki. Hau ez da hobea. Pelota bikaina sartu du. Oso zaila. Baita Lopezek sartu duen hori ere. Eta orain, Beaskotxeak nekez egiten duen utzoietako bat. Bere espezialidadea hori delako. Bai, da, tantu itxafunda, eta aukera asko ikusi du, da, nipe ez dut askotan erretzen afaito gule, baina ez dut pasenta juntala, ziman hori ikusi aurre duz doiela, da berak ikusten egon da, eta ez da huez, ez da asertau. Begira hor, nola sartu duen pilota hori Ekik. Eta gero, itxura baten errez zirudiena, huts egin du Diego Beaskotxeak. Amaika eta 14. Tantu bakarrera daude Urdinak lehenengo helburua lortzeko. Hau da, joko bat irabazteko, gero-gerokoak. Lehenengo irabazti beti zen importanti, baina ez da estudio ratzetik beste bat daula, ondo partidu asko daula. Hori bai, baina ziur nago aukeran emanez gero denek hartuko luketela lehenengo irabaztea. López, mostuz,
Ekik berriro ere, pelota benetan zitala sartu du saskian. Eiguren, hau ere ekirentzata, eta bera zegoen lekura etorri zaio. Hori da, ondo jarrita egotea. Oso ondo Eki, berriro ere. Manuel López ere bai. Hori usteko hobea da, eta bientza txarra. Ipini dau, ezin hobete, ipini dau, harri maute da txula, da horrek bai ekintzako sartzeko, eta gero tio bezinizta berra goteuz, boteri beste domon, da txula perfektu sartu. 12-14. Buelta handiagoak ikusi ditugu pelotan, hemen ere gertatu daiteke. Bai, urdinek baten faltan da amaitzeko, baina ginen bidazta, eta gorretxek urratzen da bez, da amaitxu era oso hori ikusi biogu. Ba, kanpora joan zaio. Eta orain, Eigurenek min hartu du. Ez dakigu zer gertatu zaion. Ez neuen, fijo, peloti jo batza edo sarian kontra min hartu da ber. Ba, ez dakit, falta behintzat garbia izan da. Ikus ezagun. Hortxe, kanpora joan da pilota, argita garbi. Peloti jotza bezo tripan edo parte intimuetan, ez da ipensto peloti jotzala zaratik bueltan. Bai. Bueno, zorionez ez da ezer larririk gertatu. Bai, ez da gozu izango, baina txarregu izango zen, igual belaunen bat edo orkatian bat troketzen bada. Hor sararen kontra zo izanin askotan pasau izan. Bai, lehenengotan bere gorputza lurrera botatzen ikusi dudanean, pentsatu dut, gaizki zapaldu edo orkatila trokatu, zerbait egin duela, baina ez. Ba, 13-14. Eta ez dakit azeden aldi honek inori mesederik egingo dion. Hortxe. Pilotak non eman dion kolpea Mikel Eigureni. Lehena egotezin pelotari batzuk, horre babesa epinitxe jolaste benak, eta, egiz esan, deporte honetan edonun emole egitzu pelotik eta behin jotetzu nien min asko moten dut. Bai, hoxe. Harrikoskor baten antzekoa da. Oidala gitxin niri atzamar puntuan emosten, sakera sartzen, da atzamar punti apurti naban, olaintxek peloti jota, da ia bete, ia jun bada pasetan, baina paseten dizen gauza die. Hor, Eiguren lurrean ikusten ari zarete, baina aspaldi zutituta dago, eta ez zaitezek eskatu. Hor dago, kantxan, barriro partiduari ekiteko prest. Txaloa berarentza. Eta berak egingo du sakea. Azkena izan daiteke joko honetan edo ez. Edo ez. Edo bat, edo bi ikusiko guz. Ez da beste aukera. Eiguren aide sartu da. Eki oso ondo. Eiguren entzat berriro. Zer egiteko gauza den. Ekirentzat, eta nekez utz egiten duen horietakoa. Utz egin du orain. Atzelari urdinak. 14. Lehentxoago inor gutxik pentsatuko zuen. Emaitza hau izan zitekeenik, baina hortxe dago berdinketa. Eta hurrengo tantua egiten duenak irabaziko du lehenengo jokoa. Bai, da gorrexek emote duen, ja esetak aldute mongo bela o lokesea, baina mendik usten azkenak segidu biala eta doina ber sepazten.
Eta luze atera du gainera Igurenek. Beazkotxea sartu ez dedin. Eki, orain arte egin ez dituen utzak, azkenengo bitantuetan egin ditu Eki. Peni da holan amaitziz eta ez da, Urdinek hobeto jolazten egon di, eta betxu azkenien Gorrisek tanto danak eitxu ez egixe, penzo 6 tanto izen dizela, eta betxu zelan amaitxu azken izetan. Azken baten peloti biribida lezaen da, eta azken arte segidu bidala, eta... Bai, eta ematen du, bueno, berez ere, hor tantu batzuk bata bestean atzetik egin dituzte Gorriek, baina Eigurenik gertatu zaionak gertatu eta gero, badirudi Urdinak bereziki Eki, pizka bat estentratu egin dela. Ratxi holan pizkate hori hitz eta palo bihotxu eskuen, kriston partido kompletu jolazten onda, nitzeko lauretan horrena bera izen da, eta bitxu, azkenin pelota bifaia utxu eta zeta galdu da, baina penagarzi izen da. Gauzak nola gertatzen diren. Ordura arte, Eki ezin hobeto zebilen. Pelotarik zailenak ere, eraman, eta ez eraman bakarrik. Beste batzui zita lipini, tantuak egin ere bai, ezin hobeto ari zen Gasteiztarra, eta azkenengo bi tantoak berak egindako utzen ondorioz iritsi dira. 15 eta 14, azkenean favoritoek pronostikoak bete egin dituzte, oraingoz, ez zuen ematen, baina horrela gertatu da. Hori da, hori nipestot eurek, moral asko hartuko bela, ze kusitxe bestik gehitxua izen dizela igual, edo oso zai ipinitzela gauzak azkein irabazti lortu da, eta oine bigarren zetin moral gehitxa zurtengo da, eta Urdinek enbidabena da, kusi biherra ondo ditzen dauzela, eta bardin egiten segidu, eta ia bigarren zetin zuerte gehitxa badaukia, eta beste set bat diferenti ikusten mogu. Orokorrean, lehenengo joko hau polita izan da, eta lau pelotariek erakusti dute goi mailakoak direla. Bai, esan lehen zaungu namen bada zoze gitxidaz, da uda guztiko zailkaperan puntuazioen arabera indeko fase finaletan, esateko lau honenak edo hobetuen egon dizena da, ez? Urdinak berriro kantxan dira, bigarren jokoari ekiteko, oraindik Gorriak ez. Lehenengo zetean lortutako garaipena dastatzen egongo dira. Bai, da, estrategisi bizkate berba egin, da, jak bizizun hori deskantzun berba itxuzu, holan segidu biau, peloti aldatu biau, edo honei atakau bitzau gehiago, edo bardin segidu bida, edo, eskematen zure parejiaz komuniko bimisa da konstantemente, ez? Edo ze deportetan mod, bikoteka dago edo ze deportetan mod. Zeduzu, Imanol López. Lotari bikaina. Zer estu irabazi, Lópezek. Urten gudaran dana, esateko pesto, eta 24 partidotik 22 da irabazi itxule, así que pentsau zemate trofeo, zemate txapelketa irabazi itxule. Mexikon ere atzelaririk onena izan da 2017an. Esan dizugu, 2015an zesta uste erabakizuela. Mexikora joan zen bizitzen. Han zesta utzita egon ondoren berriro itzultzea erabaki du. Eta lehen bezain ondo edo hobeto itzuli dela esan daiteke ia. Imanol beti nivela debute guanetik ikuste zaila honen mutilek asko jolastuko gala pelotan, fakultate asko duke, oso pelotarixe da, ikerra duke, eta gero beraz buruaz asko sinisten dau, eta oso pelotari kompletu da. Markagailua utzean ipini gabe dago. Bate pentsatuko zuen beharroa da 35 izango zela partidua. Baina ez, orain ipini dute eta berriro martxan da. Beazkotxea, ze pilota sartu duen hor.
helduko alda? Ba ez da heldu, txapara joan da. Imanolek botatako pilota hori, bat eta huts. Urdinak aurretik, lehenera horrela hasi dira, lauta hutzero aurreratu dira. Joko guztian dominatzaile izan ditugu urdinak, 7 eta 3, 11 eta 7, 14 eta 9, eta gero 9tik aurrera denak gorrientzat. López. Ekik berriro ere, ez dakit. Txikia izateak abantailaren bat emango dio behar bada. Hor sartzeko, ez? Bai, hor sartzeko. Ze harrigarria da, erreboteko horma eta eskerreko hormaren tarte horretan sartzeko daukan errestasuna. Eta hor ez dakit, pelotak jagia ezote dion egin, saskiaren barruan. Hori iruditu zait. Imanolek Josei behitutze, da, bueno, Josak zeberrek ez daukitau izabez, igual bizka saskitik urtetza bai. Baina, ontxe sartu pelota bi hor atzeko errebotien, ikusten da bihurri barik sartzen dela, eta horre faiete mozu, seguru pelota zue dukezule bueltan. Hau ere, etzen erreza. Eki oso ondo, eta tantua berarentzat izan daiteke, bai, berarentzat da. Eginguren zabalera joan da, eta López ez da iritsi. Horre, buena eduta juta bera, ez da izen beran intensioi hori botati, baina, bueno, hortik postura forzauen eukidau, da buena nahiko izeta, eta zukizasun Eginguren zabaldu eta gero baya horrek Imanolek ezin izan dago heldu. Hoxe da tantoaren amaiera. Bai, da pestote Eiguren bestorista junta, saskixen, bueno, ne horre ikusten da gaurreko gainin eukitzen duen tape deitzotzen egu hori zelo modoku altzau jakola, eta zestue pixkat apurtut erun da bela, eta zoze atontzera jundala emoten dugu. Ea, Luzanerako lanik ez daukan. Mortzi duzu orain arteko emaitza. Lehenengo zeta, 15 eta 14. Eiguren López nagusi. Eta bigarrenean, utzeta 2, ari dira urdinak oraingoz aurretik. Ea hor, lehen aipatu duguna ikusteko modurik daukagun. Bai. Argita garbi, bote txiki bat eitze hor, da bitxu Imanol ikusten da hor zelan esku altzo daben, juesari protestadatzen. Baina, bueno, ez dago. Epaia ez da konturatu. Eskematen futboli modun, danin dago, epaili da, eta normalin beti faion bat, normala da itxi. Lehenengo jokoari amaiera txarra eman dio Eki Martinezek, baina bigarrenaren hasieran badirudi txipa aldatu duela eta berriro ondo dabil. Muti ez otzu horik apurua da hori da, beran buruaz da asko zinizten dago kunfut horrek itxitxu eta bai, bauke holako berak bezaren dago, beran horrek nerbitxuk eta zentretan badala erretza horitzen da bela, eta ikusten da zelan partidutik ez da ben urten, ez? Nahitxe aurreko faio bixe bera gaitxik eskematen zeta beran faio biaz amaitxu dan, bigarren zeta oso ondo hasi dugu garri do. Da hori, holako deporte baten oso importantia, ez? Zentraute goti eta sekulo partidutik ez urtetie. Kantxan daunetatik gazteena bera da, 25 urte ditu. Hor iruditan duzuen Mikel Egurenek 40, Imanol Lópezek 13, eta Diego Beazkotxeak 26 urte. Beazkotxea bera izango da orain sake aterako duena. Luze Samar, Lópezek erantzun ona.
Beaskotxeak erreboteatu behar. Ekiren txanda. Indar handiz. Eiguren. Beaskotxea. Haure luze atera da. Eiguren berriro. Oso ondo. Salto eta guzti. Hori sartzea zen erreza. López. Ezin hobeto. Beaskotxea. López. Beaskotxeak eskerreko hormaz baliatuz sartu du pilota hori. Eki eta López. Intentzia hondiz botatakoa, baina López erne ibili da. Imanol gainetik pasetako bote ondixaren biako ez da. Orain aukera paregabea eta baita tanto egin ere Diego Beaskotxeak. Oso luze moztu du. Pilota horrek jagia, maikan edo indu. Ikusi da, atropeieta bota du nahitxe, posta barik ikusi hori Imanol nundu, baina horre pelotak bastartzen mozuz oso zaila di. Zain polita horrekik egin duena. Pentsa du bote ondixen bidabela, da hori eitxik indau paretien salto, da azkenin ez da erretza izan, gerrixan altura torriako, eta alan da guzti sartu indau. Eta horre digo oso ondo, ikusi hori Imanol nun dauen, da kruzau hitze paret eskerrien, esker paretien, da ezin izen duz hartu. Iruta utz. Lehen lauta utz aurreratu dira Beaskotxea eta Eki, baina hala ere ez da nahikoa izan. Ikusten da, urdinak euren papela itxen ondo deuzela, ez? Segitzen da, eurek esan da, gu bardin itxen segidu bihau, ondo joa azkena arte, eta, bueno, ioenguen irabazte dugun, ez? Eki. Atzelariak eskatu egin dio, azken momentuan Beaskotxeak sartzea erabaki du eta damutu egin da. Bai, ikusi dugu kolokautu ondala, eta baina dio sartu bada pentsa da belako esala helduko, ez? Baina ikusten da, zelan Eki paretin salto inde ondan honbe, eta seguramente aukera asko ikuguan peloti horre ikusiko gu, zelan paretin ja salto egin ondan. Aukera Beaskotxearen zat, atzera, eta ezin hobea. Bai, Saki bote eskaz txartu emota moti horrei, Mikelei, da ezin Saki ezin izan dago ondo kruzau, da Diego aukerako eukideu, da ikusi du zelan Imanolek aurrera indaben bizkat, eta atzera oso ondo bota du. Lau eta bat. Mikele bardine itxen alegin du, baina urten hitze. Hordauke barri daukerako da. Bai, hor moztu, hortxe zegoen Eki eta eraman. Ez du Beaskotxeak ikutu, Ekik ondo, berriro Gasteiztarra, hau etzen errezagoa. Oso Haze pelota. partido egiten ari da. Oso pelota gatsa sartzen da Beleki, oso. Beaskotxeak bi hormetara eta gehiegi kontrakantxan eman du botea pilota horrek. Bai, batiko gorek ez dutxu asko parkatzez, eskumiaz ormabixo oso ondo bota den dau. Baina onguen bizkate gorei jugako eta egurrien jodeu botia.
Eki. Indartzu. Imano López. Ez da erreza, bikaina. Horrek ez du jagirik ere egin, pelota horrek. Intentzio guztitzaz ikusi dugu Eki aurreratu tegoela apur bat. Normala modu, pixkat aurreratu ondia eta gueku ondo Mikelek txitxaka perfecto bota du. Eguren sakea. Eki. Eta orain errebote horretan pelota kontrakantxara joan zaio Egigureni. 5 eta 3. Eki korre pelota zodarra bota dau, atzeko paretin Imanole ezin esartu eta gero errebotin iskan forzaut erreboteo dau Mikelek eta kanpora jugago. Beste pelota bat atera behar dute urdinek. Bai, ez dakit, apurtuako igual aurreku edo ba igual aukeratu du Beaskotxeak eta Lopezi utzi dio. Bardina eta dabe edo eurena edo ze hori peloti ez da barrixe. Ez barri ez da. Erabilitxe dugula. Ondo erabilitu dago. Kolore berdea gehiago dauka, berezkoa baino. Bai. Sake luzegia. Arte ondo bataten onda Diego, baina onguen piskate gorei jo dau eta pasa da, beni da, hemen sistema benezago modun falta da hori eta bat. Hemen tantu beste entzat. Hori da. Hau eta 5. López. Beaskotxea. Aides. Berriro ere hor dago Gernikarra. Txokoan utzi du eta Eiguren ez da heldu. Lehenengo Zabalera joan da, eta hor pausu asko eman behar izan ditu. Bai, markau hitza, da azken baten horre Imanol atzingatu da, ze atzin hori, da ja saldute egon da, ez da, ondo, lehenengo horma bizien markautzen, da gero pixkak errixe jirau, da barrure oso ondo botatzen Diego. Da, gitxik ez da heldu, ikutu indau puntiaz, baina ezin izin da sartu. Beaskotxea beste sake bat egiteko prest. Ikusten da, UZV oso borrokatu izango dala emoten da, ez da, bentaji hartu da urdine peina etorri di, baina gorrexek eta ia lehenko modako set bat ikusten mogu. Ez da ona, gora joan zaio Ekiri, oso zaila zen. Eta 5. tantua gorrientzat. Hauzi duzu, Eta hori goiko toldora joan da. Eiguren sakea. Beaskotxeak ez du sartzerik izan.
Eskotxea berriro. Eiguren txanda orain. Rebote darra. Bai, hoixe. Eta hori ez zineraman Eskotxea. Zeina. Bai, da ongo zetin igule gorrexeko agobeto hasi izta, bueno, nahitxe urdinek irabazten hasi. Ongun zentraua, Mikel zentraua ikustot. Da, bueno, papelo nahitxen daz laurek, ez? Partido oso gogorra ikusteko, ez? Ekik, indarra hundiz. Hori, ez da erreza, gora. Resto edarra. Hor, korputza lurrera bota eta ondo bihurtu arren, oso zaila da, pelota hori frontizean sartzea. Bai, forzaute, rebotea dugu, ez tozu komodo peloti zure alturan hartzen, horre atzeko hor minjo da beni pixka frena binda, eta motz batuako reboti, eta hor bebetik hori altzeti oso gatsa da. Barrido peloti aldatu bidea moten dugu. Bai, bintzat beste baten bila da biltza. Hau uste du berria dela? Hau kolorin bigertako. Pelota barrexea eta dabe, eta, bueno. Abertzen ajute dako. Eskotxearen sakea. Hermano Lópezek erantzun. Eskotxea. Eta ezin, saskian sartu. Rebote darra, horre Imanole aurrera junta pelotian bile, baina justo behatzigarren kuadrun edo edarto pursaute diogok eta pelota oso gatxuz meru. Atzin geratu bazan, bote korridora eskuen eukikoan ze Imanole korrek, baina aurrera erabaki dago aidera juti eta azkenin erdixen atrapau dau da ezin dauz hartu. Eskotxea markagailuari begira, 8-6. Eta 8. tantoa egin dutela konturatu denean, bere lagunari esan dio goazen aldageletara, atzeen alditxo hartu, bolada honean zeuden eta... Bai, baina hori pestot sistemean barrun dagoela, 8. hori nahitxe hori bakatu itxeza, eta hori da paro bakarra aldosun hartu set baka... Eltzen dan alde lehengu 8, geratu itxen die ez dakite minitxuk badagoaz, ez dakit 3 minitxu edo zer dien, arnasa apur bat hartzeko eta... Dena den, bera sake ateratzen hasi joan. Bai, ez da konturatu... Eta markagailuari begiratu espalio, seguro asko sake aterako zuen, eta inorkezion esango zu. Seguramente ez, inorrezan entereko, baina... Hor lehenago ekik egin duen tantuetariko bat ikusten ari zarete. Eiguren zabalera joan da eta López atzean zegoen. Salto egin da, pelota benetan zaila, gatxa, harrapatu du, ekik. Eta hori nahita ere zegoen eramaterik. Bai, tanto darra ikusten gabez, joko oso bizixe eta lehen zagun haunen frontoien beti ikusten da partido onak ikusten diz. Pizka txikitxu da 54 metro baino, ez da 52 bideu esan, eta bizixe da frontoia eta, bueno, espektakulu politxe ikusten da. Gaina publiku begainien da eta horbe giro politxe du. Bueno, batzen alditxo hau hartu ostean.
Beaskotxeak izango du sakea. Ordoa. Eiguren ez da usartu. Beaskotxea berriro. Pelota honek motelago ematen du, behar bada berotu gabe dagoelako edo, izan daiteke. Barrixi izeneran betiko osten da, baina hori berotuko da, bauke toki bauke eta hori lau bostanto barru ja bizitxutu dago hori peloti. Ekik erreboteatu du, baina goian jo du pilota horrek. 7 eta 8. Pelota gatxa, izan da horra rimautu egun da, eta nahi gaur arratzaldien makina bat olago pelota sartu txun, ongun ezin. Beaskotxea sartu da, atzera. Ez du asko falta izan gora joateko ere. Eki oso ondo. Orain Eiguren. Herriro Ekirentzat. Pelota benetan zitala. Berak uste baino. Ekarra gotorri zaio eta hor. Nahikoa zen pelota hori saskian sartzea ere. Gero barruan eustea beste kontu bat. Horre oso forzatu sartu du da horrek. Hor geratzi izterretza izan. Imanol Lepe pelota gatxaz, barrure itzat, eta izixe hainketan jotzen. Hor ikusten da, sartu egin dugu, baina ezin izan dugu geratu. Ba, sortzina. Eta orainekik gora. Errebote hori ez du frontizean sartu. 9 eta 8. Badirudi gorriak euren legea sartzen hasi direla. Bai, momentu kritiko dio, urdinentzako, ez dotzela gabi eskapetan gorrexei, da, bueno, euren lanin segidu bidabe, arratzalde guztixen ondo jolazten dabiz, da, bueno, ia horre lan horrek furtuk emote motze. Beaskotxeak Biormetara, bai. Hor, ondo markatu ezkero eta indartzu, ez da oso egin. Ez, Diego, ondo remoten dau, da nahitxe lehen bat edo gota den kanpora, aurreko setime bat oso ondo gota dau, da hau zoragarria metxo hau, ez, da ikusten da zelan segitzen Mikel Berta junta, baina ezin dau. Leheneko jokoa baino parekatuago doa hau. Leheneko jokoan urdinak gehienetan irulotantuko aldearekin aurretik ibili dira, eta ero bukaeran sekurako buelta etorri da. Handia izango litzateke orain alderantziz gertatzea. Bueno, edo zer pasaulik Pedromari, bakizu peloti biribile dala, eta edo zer pasaulik dela. Bai horixe. Eki indartzu. Eta hor, utz egin du Imanolek, eta gero bueltan, pelotak bera jo du, baina, bueno, zorionez, ez dio, minik egin. Ez, mutilko gorra, Imanol da. Horre pelotik gora indau, pentsatu eskun dugula, baina ikusi horraz pixkate garan indau guzatu, buelu hartu dugu guzatu modun, igoten junta, eta, ja, karo, da sartu biban, ze Mikel ez dagoena ipinitxe berrebotera, eta bueltan pelotik jotzen.
Eki, indar handiz. Ez da erreza Imanorentzat eta orain errebote horretan ez du gorputza behar bezala bihurtu eta... Bai, forzaute hartu dau da, ezin izen dugu baina Eki gonbe, pelota sodarra bota dau. Pelota barrixa zorratzera eltzi, ez da erratza. Hortzi duzue. López saiatu da, baina pilota ez du saskibarruan sartu. Hamaika eta 9. Berriro ere Urdinek aurre hartu diete. López. Horrelako batzuk sartu ditu, baina denak ezirik izan du. Imanolepe lehen dana sartutxu, baina normala da partidun batzuk faieti, ez da? Da, bai, sartzeko peloti izan da, ez ban urtengo, eta Diego gaire esatze, baina ez da heldu aidera, eta bote pronto sartu da nien ezin du sartu. Eki oso ondo, pelota hori zitala da, tantua berarentzat. Errebotetik gutxi atera da. Bai, horrepen buelo hartu da ikusten zan zelan gora, eta pelotik jolan hori efektu hartzen da benin, errebotin geratu itxen da, ez? Ez da guitzen normala beran trajektori zita hori ikusten zelan gora egan indaben bizkat eta Mikel ez da heldu. Bai, eta gero eskerreko hormak uste dut pizka bat gero gelditu ere egin duela. Bai, ze Imanole bestelan sartuko zan, da pentsa dugu ondo urteko bala, baina azkenien geratuta. Eiguren, tanto egiteko aukera eta baita ere. Aidez sartu da eta saietzetik dejada egin du txokoan. Bai, da, alkarri sartuz tanto batzuk usta. Zagun modu lehen saki pixek ondo bataten da bez, baina pixkate konfunditzen basa eta eskurataten bozu, jai da. Biak dira errematatzaile handiak. Bai, biek sakarreztun tanto askitzen da eta gaur bete demostretan da bez. Batzutan sakea izatea baino, errestatzea nahiago. Bai, zestaz nik betzot tenizino eskuzo betaji, baina ez bada baten kontra mano-mano, parejetan desbentaji da. Ze besti aurrien daukezu lehenako pelotarisek esaten ezi sakera sartzen da orduen, bai, baina gaur egun sakera sartzen die danak, eta azken baten ni pentsetot desbentaja bat, hemen sisteman gaina sake batera, aurrien bizkat errematatzaile bat bada sakera ondo sartzen dana, desbentaji da saki eukitxu azken baten. 11 eta 12. Urdinak aurreti doaz, baina gauzak oso parekatuta daude. Eki. Sartu eginda Beaskoetxea, baina oso behartuta eta zestaren ertza edo punta jo du. Bai. Igual ez dait zesatzen ekik, baina hor pelota forzaue. Igual ekirentzako hobi izango zan, baina... Ama bina. Falta orain. Bai, regalo darra izan hori. Garai honetan, bai. Bai, garai honetan olako tanto bate kontra. Opariak beti dira eskertzekoak, baina 15era 13. tantoa izanik, Bai, aurreko sakio bastante motxata da, ongoen ja falta. Horro ixe da. Gero hurrengo saki ateratzo ezein burun hori bokuzu, beti izaten da, tensio puntua.
Beaskotxea, 9 sartu da Aidez. Motza margalditu zaio, baina eraman egin du Gernikarrak. Imanol Lopezen pelotakada bikaina. Diego Beaskotxearen ere bai. Balio handia du tantu honek. Orain Imanol bikain. Buelta eskatu du. Eta eman egin diote Ekiri. Bai, Estorbun, aurrera jundan Imanolea txokau dau da, hori bere solan da, tantu esposu segitzen, horre ikusiko da igual, zelan aurrera jundan zelan parien, da, bai, ezin izan dugu. Hori izan da legeku ez da. Bai. Eskatu du eta epaileak ere. Bueno, itzet da, Gorrixe besta protesta, así que dana konforme. Markagailua, lehengo moduan, 13 eta 12. Beaskotxearen sakea. Lopezen erantzuna. Beaskotxe Aidez. Pelota hori eraman egin du, baina ona ez da izan Beaskotxeak eramandako errebote hori. Bientzatzen zaila. Bai. Da eki sartu inda eta ez da ikutu, da hueltan aukera ukido altzetako, baina ez da esain erretza horre. 13. Lehenengo zetean gertatu dena gertatu behar ote du berriro ba. Txuri boke, ez da ikutu. 13 egin dute lehenengoan. Egia da, urdinak izan direla dominatzaile joko guztian zehar, baina bukaeran gorriak nagusitu dira. Eta orain, sakea motz gelditu zaio Ekiri, 14 eta 13, Egiuren eta Lopez aurretik, tantu bakarra txapelketa irabazteko. Bat bakarri falta dute. Daukuen lehen Imanoli pasagako bibider, daukuen Ekiri pasagako repelotik ez da jaikisi ondoen. Eta, holako tanto importanti holan pasetiba bizkate penagarri da. Ikur dezagun. Moztu egin du eta tantua ere bai. Eigurenek beraz 15 eta 13. 15 eta 14, 15 eta 13. Parekotasun handiagorik ez dago eskatzerik, Aimar. Ez, partido oso gorra jogatu dabe. Eta azkenin babitxu Gorrixek azkeneko bitantutan importantienetan un tanto suertiaz da aurreko biztan palo ekik eta hori, euren aldeko jauzia eta nik besto laure partido darra jogatu dabela. Diego eta Eki postio kumbida betxase oso partido gorra da ona jogatu dabe eta besto espetakulo politxe ikusigule ez, da ratzalde darra izan dela. Bai, baina galduta posik etxera joaten denik ez dut ezagutzenik. Ez, hori inorrez, deportistaik ez da galdute etxera posito egin, baina ezin da arro jumbida bela nipen ez toz, partido hona jogatu da bisok. Bai, Eguren Lopez gaur egun ipine daiteken bikoterik onenetarikoa da. Bai, horre goikotxea falta da, baina oso pareja ondixe da, eta horren zelan indaben horren kontra, arro goteko modun da. 15 eta 14, 15 eta 13, Egiguren eta Lopez nagusi, High Alai World Tour honetan, 2017koan eurek dira irabazle, berehala saribanak eta izango da. Azken 3 urteotan izen honekin, High Alai World Tour izena ipini ziotenetik, Egiguren eta Erkiaga izan ziren txapeldun 2014an, 2015an Beaskotxea eta Aldazabal, 2016an Egiguren eta Enbil, pelota oraintzu utzi duen Zumaiarra, eta urten Egiguren eta Lopez izango dira. Lehenago munduko txapelketa izena edo horrelako deitura desberdinak izan dira, baina munduko txapelketa edo High Alai World Tour edo analakoa. Eta beste urte batzutan, basate baterako 2007an Goikotxea eta Enbil, 2008an Arrasate eta Lopez, hor uste dut bi txapelketa izan zirela urte horretan.
2009an Foronda eta López, 2010an Egiguren eta López, 2011an Aritzerkiaga eta López, 2012an Egiguren bigarrena eta Hernández, 2013an Beaskotxea eta Irastorza. Eta munduko txapelketa deiturarekin, Goikotxea eta Enbile aipatu dugu, 5 urtez jarraian irabazi zuten Goikotxeak eta Enbilek, garai hartan bikote ia menpera ezina zen. Horre 5 urtin zeukien kontrareixek, ez da, alkarra ondo hartute eta bize nivela hundu zeukien, eta horre nahitxe pelotari kontra pelotari onak egon, pareja modun oso ondo funtzionete. Hemen, sari banak eta noiz egingo zai gaude, agintariak inguratu dira, pelotariak oraindik aldageletan daude. Eta ikusiko dugu, noiz ekiten dioten, sari banaketari. Frontoia ustu egingo da, martxa honetan. Ez da, preparatu eukido, ez dakit, Emozio handiko partidua ikusi dugu. Eta azkenean, detaile txikiek erabaki dutela esango nukenik. Bai, esatzuten modun azkenengo zatixen tanto klabiek gorrexeneko alde jauziti, lehenengo zetin, palo bisek ekin, gero azkenengo bigarren zetien hori motxkatu dan eta hori pelotie, justo kontra, eta gorrepe erabakitzen dabe hori, baina ni pestot gorrexek bai urdinek edo zeinek irabazileik eban partidua ditzen dela. Hartxe daude Jon Redondo, Eusko Jaurlaritzako kiroletako zuzendaria, Gozon Emil, pelotari lanak utzita Euskadiko Pelota Federazioko presidente moduan, Hernando Azkaraten munduko pelota batzarreko arduraduna, Iberdrolako ordezkari ere hor dago, Francisco Larreaga. Eta bigarren gelditu diren Diego Beaskotxea eta Eki lan bikaina inarren. Azkenean titulori gabe. Bai, azugu esasun ez tipozik egongo, baina arro bentzete gomida egin dabe papelaz. Eta orain txapeldunak, Egiguren eta López. Garaikurrak eskuetan eta txapela buruan. Orain López Mexikora joango da eta Egiguren ere bai, seguro asko, ezta? Bai, bize Mexikora eta ekibe bai, da, bueno, orten amaitxu da urti eta etorren urtin beste temporada bat, ez? Alkarrizketak egiteko modurik daukagun. Hortxe daude txapeldunak, jaialagi World Tour honetan.
elkarrizketak egiteko asmoa daukagu, ea horretarako tarterik lortzen dugun. Badatorkigu Eki. Eta berari galdera batzuk luzatu behar dizkiogu. Eki, zorionak egin duzun partidoarengatik, baina txapelik gabe. Eskerrik asko. Azkenean, detaile txikiek erabaki dute gaurko neurketa. Bai, 14 irabazten lehenengo zeta. Sorte txarra, ez dut faiatu bat ere partidu guztaren, eta justo bi eskuan. Eta bere gintzako garaipenan lehenengoan, bigarrenean justo amairuna botea kaskarra ematen du. Lehenengoan gure alde jarruzi dira bi, gero, eta justo baina orain, sorte txarra ez dago besterik. Zoriontzea aurkariak, jolastu nire ustez Diegorekin dela, jolastu duan kide honena da Diego, da ea berarekin aukera dugan beste txapelketa asko jolasteko da irabazteko baten bat. Bueno, ez dakit egigureni hor gertatu zaionak prizka bat dezentratu egin zaituen edo? Ez. Azkenean jokoaren gauza dira, ez. Zingara dezentratu gauza biengatik. Eman dio pilotaga da, aldio eman edozeini, da egon gara prest, herriro itzultzeko partidura. Bueno, jarraitu ditugu tantoak egiten, gero, hori izan da 10. tantoan lehenengo zetean gutxi gora bera. Gero egin ditugu tanto gehiago, baina azkenean 10 hori agian ez da erlajatu, baina toka paioz eta irabazten dute beraiek eta ez dago besterik. Bueno, edozein modutan, zu gaztea zara, denbora oso gutxi daramazu profesional mailan, eta maila ikaragarri ematen ari zara. Txapeldun handien pare. Bueno, nire ustez maila handiagoa aldut eman, baina bueno. Justo momentu klabe horietan, ez biakatz horiek ez egitea, gehiago bihatzeatzeko zuloa, gauza asko oraindik hobetzeko daude. Baina, bueno, posik nago zeren munduko berenaren kontra jolastea eta hori izatea hor berarekin dinbidan bai biltzea, hori niretzako dela hostia, eta gero gainera, giguren ere da nire kide hon bat, Mexikon egon dagoa eta oso jokalari ona, aparte da Euskal Aia 40 urte, 40 urte edo, hor jarraitzen du eta oso ondo, beraren aurka jolastu izatea, final bat, pareja oso handia izan dira biak, eta Diegorekin oso ondo, bai. Eta hemendik aurrera zeintzuk dira zure asmoak? Ni banoa Mexikora astelenean ja, eta han hasiko gara otsaian ja denboraldia. 4 hilabete? Bai, horrengo naiz 4 hilabete, da uda arte, eta gero udan asmoa daukat. Jangoiko garen badu edo, garraitzeko gazte, no? Bale, eskerrik asko Eki, eta zorionak egin duzun partidu bikaina. Bale, zuei. Eta ia orain, txapeldunetariko batekin hitz egiteko modurik daukagun. Ea, Imanol López, hau, zoriondu beharra daukagu. Imanol, txapel bat gehiago, ohituta zaude. Bueno, ohituta gauza hauetara, gustora, ez? Txapel bat baino gehiago usten dedala, udara edo temporada berezi baten premioa eta oso gustora etxera. Bueno, aitortuko didazu gaur, suertea zuen alde izan dela, momentu berezietan. Bueno, egon dira momentu batzu, igual 3 pelotak ez dutela botatu ondo eta ez direla gure lekura etorri, baina pentsatzen dut, bai Mikel eta ni burutik oso mentalmente solido gaudela, ez dugu partidua bota, lehenengo partidua oso klabea zen eta 4 eta 10 joan gara eta buelta eman diogu, oso zaila da hori. Eta hori pentsatzen dut azkenean, Mainz eta asko izan dela, asko lagundu digula, gogor egin degula azkenera arte, eta sorte pixkat ere bai ere izan degula. Zenbat aldiz pentsatu duzu lehenengo jokoa galduta zegoela? Baten bai pentsatu dut, eta gero esan dut, segituko dugu jolasten, eta sortea, edo pixka gure aldera etortzen bada, eta lan ondo egiten badegu, presioa sartuko dugu, ez? Eta presio pixka sartu dugu, eta ikusi da azkenean behaiek, pare bat palo joituztela, eta gure aldera etorri dela. Bueno, zesta utzita egin zenuen urtebete edo gehiago, baina indartzu itzuli zara? Ni pentsatzen dut urte hortan, gauza asko pentsatzeko aukera izan detela, gorputzare rekuperatzeko ere bai, mentalmente ere rekuperatzeko, eta urte hortan izan ez diren txapelak, eusten dut aurten etorri dela denak. Eta hemendik aurrerako zure asmoak zeintzuk dira? Gorputzak aguantatu arte eta nik daukaten maila ematen jarraitzen badet, aguantatuko dut.
ikusten bade, nire gorputzak ez duela ematen edo maila ez detela ematen, nire herrikidak bezala dezizio hartu beharko dut. Askotan zaila izaten da, dela 2 urte terdi hartu nuen, gero konturatu nintzen oraindik denbora bat zegoela eta gorputzak ematen zuela, beraz, egunez egun joango naiz, disfrutatzen, eta horrelako temporadak eduki eskero, ezin naiz erretiratu, beraz, aguantatuko dut. Orain Mexikora, ez da? Bai, orain Mexikora, han lanean jarraitzera, ere baiango temporada prestatzera, ze dira 4 hilabete eta benetan gogorrak dira, lanarekin konpaginatu eskeroz, baina oso gustora han egiten ari garenarekin, beste oportunidade badago hemengo gazteak ere arutz joateko, niretzako, Mexiko bihotzean daramat ere bai, asko eman dit eta asko emango dit oraindik, eta han ere disfrutatu. Eta gero, udan berriro hemen ikusiko zaitugu? Hori da asmoa, ahalegin danak egingo ditut hemen izateko. Azken finean, nire familia hemen dago, asko disfrutatzen dut honera etortzen nahi zenean, bat ipatu dara eta gabonetan. Beraz, aldeten bitartean eta hango enpresa pixka laguntzen badit eta hemen izango naiz. Bale, mila esker, Gabon zoriontzuak opa dizkizut eta urte berri on. Mila esker zueri eta Gabon zoriontzuak zuei bai, urtea ondo amaitzu denok eta ea hobeto hasten den eta hurrengo urtean pelotan ere hemen egoten garen. Mila esker. Eskerrik asko. Eta gaurko emanaldia bukatzutat eman behar dugu, Jaiarai World Tour honetako txapeldunak, Eiguren eta López izan dira, Beaskoetxea eta Ekiri, 15 eta 14, 15 eta 13 irabazi ondoren. Gure aldetik, besterik ez, irudi hauekin usten zaituztegu, hurrengora arte.